Y epa, el A1 que vengo de vuelta. Gure Game Irautxe Space Program gehiagorekin. Txigen duen jebedia itzultzen atmosferatik zerkatu ostean. 71 zientzia dirutxo bat errekuperatu dugu. Eta ja, atal berriak ateral ditugun. Hau ondo dator eta hau be. A ber, depositoak. Hauek be ondo data estolitaterako. A ber, bentu bateriak eta hauek ondetorriko zaizkigu. Antenak. Hoi lehenengo robotak eta bar bidaltzeko. Bateriak bereziki eta, bueno, hau ezintza gehiagorako bereziki interesa dekogu. Vale, hauek ez dugu ematen ez da. Ke ba, perfectagoz, vale, ba, hau desblokeatuko dugu, momentuz. Eta joango gara beratzera misioak. Chute in flight over Kerbin. 2000... Tallar mount... chute. Para chutea, allá. Kelbar orbitatzen. Ez dugu ez da lortu ez da orbitatzea. Saiatu algarera, baina... Pizkat komplikatu ikusten du bala. A ver, egingo duguna da, hau, buradeatu. Eta hau, misio hauek ez lau urte. Eta gantzen duguna ez da asko, bez. Ez que ematen dugutena ez da asko. Hau... Berreunda gota 5.000, ostia. Hau altura eta pisua. 40 tona. 1.000, vale. Bai, ondo etorriko zaigu. Bai. Vale, orbitatu behar dugu. Eta itzuli. Vale. Orbitan jarri eta itzuli. Baditu hauek, vale, ondo. Gainera, pisu gehiago esan dezakegu. Primeran. Hau jarriko diogu, lehenik eta gain betiko lez. Eta orain, hauetako bat. Eta hauetako bi. 1800, vale. Hortxe. Vale, hemendik aurrera. Orain, hasiko gara. Hauetako pare bat azkenengo trajektoretarako, vale? Ondo. Orain. Hauetako bat. Eta hauetako beste... Bi edo hiru adibidez. Edo lau, nizarra dakita. Adibidez. Orain. Hauetako lau. Vale? Eta hauetako lau. Vale. Aerodinamika oso garrantzitsua denez. Hauek jarriko diogu. Bueno, kriston ondia da. Kristoneko ondia. Tolerance,
Bale, hauek, hobeagoak direra. Holantxe. Eta dena ondo joateko eta arazorik gabe ez ditugu desblokeatu kableak. Ah, cago en la leche. Eskau kriston. Bengo duguna, zara, zentsa dana, hemendik jarri. Vale. Eta gero hemen goian, hauetako bat jarri. Ole hor. Eta bateria txoren bat be etorriko litzateke, bada espada. Vale, nik uste orbiter bat, vale? Save eta egingo duguna da eta haren kontratu nizela ez dugu hobetu eta ondo datorkigu hobetzea da hau. Hostia, ondo probeta mal, mira, ez diguke emango. Zebez. Orbiter bat, jebedia kerbalekin. Zehatuko. Eta masi parte. Eta masi atal. Eta hamar bakarrik jarri aldizkiogu. Eta mabi orain. Zerkendu aldiogu. Hau, adibidez, eta maika. Ez dakit zerkendu, eta maika. Eta maika. Hauetako bat, a ber. Hauek lau, banandu, hau, banandu, hau, banandu eta paratzuteak, bale. Venga, orain bai. Ea ondo ateratzen den dana, oso garrantzitsua dara lehen urratsa. Best jebedia historia egiteko, gaurko saio honetan. Bueno, 3, 2, 1, gora. Teorian gutxo gara nahiko ondo joan beharko litzateke nik uste dut. Hau, teoriak dira, betiko lez. Rotazio pizkat egiten da, baina bueno. Match bat zeharka, vamos, atxan urtsi dugu. 2 matchetara heltzeko ia. Bueno, gutxenez atmosferako zona txarrenak zerkatzen gaude. Vale. Vale, ondo. Ondo, 103 mila. Gutxo gara bera, 100 mila metroko altuera inguru. Vale, orain egingo duguna orduan izango da etxanen ingo gara 80 metrotako angelura, vale?
Vale. Hemen. Eta orain ona pasatuko gara. Ia, apoapsisean gaudenean, bale, gogoratu apoapsisa dela zirkunferentzia bateko punturik altuena eta periapsisa zirkunferentzia bateko punturik txikiena, basuena, bale? Orduan, apoapsisa eta periapsisean egiten ditugun elementuak zirkunferentzia horretan efektu nagusiagoak izango dute, bale? Orduan, hemen orbita bat lortzeko, inolako laguntza gabe, egingo duguna da apoapsisera hurbildu eta apoapsisetik hurbil gaudenean gure motoreak piztu egin dut modu baitu zirudik proiektar turutun apoapsisetik hurbil gaudenean aktibatuko ditugu motoreak, bale? Eta orduan, lortuko guten izango da efektu oso potentea gure zirkunferentzia berri honetan. Noski, interesatzen zaiguna da zirkunferentzia handitza eta ez altuera edo altuera metroak, bale? Handitza. Orduan egingo duguna da, pixkat etxanago jarri altitude hau handitzeko. Eta sorte pixka batekin orbita iaia seguruan egiteko emango digu denbora. Vale. Hau deposito iaia bukatuta daude. Zakit azkenean, joder. Gasolinaz justu ibiliko gara. Baina, bueno, txultzeko, itxultzeko. Nahiko ondo do, Orbita lortuko dugu, hori ziur. Vale, listo. Orbitan gaude. Orbitan gaudelarik egingo duguna da. Hau. Ole, otago zientzia. Hau. 2,3. Sebes. Ba, sebes. Temperatura. Sebes. Eta crew report. Ez, bale, badenak ona. Eta den itxultzeko, bale, egin behar duguna da orain egin duguna da progradoan R, bale? Eta egingo duguna da retrogradoan dira hau, zirkunferentzia hori hau X-arekin, retrogradoan R. Bale, egingo duguna da, pizkat era simple bat atmosferara sartzeko, da. Hau jeitzi, bueno, egingo duguna da dena R, prokasteko gulako asko, txoko diogu hor, pizka bat sartzen garen ritmoan erretzeko, bale? Erretzeko eta abiadura hori murrizteko gure abiadura. Porque, claro, orain altituda jaizten joango gara, bale? Eskenean, bateriak indu dio, bai. Bueno, ez doa sola. Vale, eta orain, jaizten gaudenez, ja altuera 91.000. Vale, ja teorian laizter atmosferan hasiko gara sartzen.
ja, hasi gara atmosferan sartzen. Eta egingo duguna izango da pizkat berago gaudenean pilota 17.000, 50.000 edo oie, bedi azkenean kerbaleri eske argitasunean ia lehenago, porque azkenean lehenago ikusten lehenago hasiko gara erretzen abiadura murrizteko teorian datak hor ditugu, bale? Justen garen tokiaren bito berotzen hasi da eta bero hori ja pizkat hortxe guazen einean erritmoan ondo hau mintzen doa bale, baina beroa jan egiten du vamos, beroa babestu egiten dudana eta jebedia hor barruan izan behar duen beroa ez dut imaginatu nahi, amatxo maitea hor barruan egin behar duen denbora gertatzen dena da sartzen ari garen zera, anguluan ez da munduko angulurik oberena, oso etzen da gaudelako, bare? Zuzenago izango bali altuera edo zuzenago izango balitz arinago sarkatuko genuke atmosfera baina zen ez kasu hori eta txakurra putatzen azten nauenez bueno, ja, txarrena ia sarkatu dugu ondo Borain ja, altuera murriztea da Ezin ez fidatu nik hori ikusten duana alturaren inguruan zehar ez eta fidatu behar naizela ja pizkat biztaz besteak beste nik uste dut ateatuko ditu dala porque ia eta ia gabe vale venga bagaude lurreratzen eta ilargiko atalean atal eta hau arau da gure creo que ditugula zientzia aparatuak egia da, astutan neukan ole lurreratzen dan eta ja lurraketa honekin egiten dugu koletal datas tratzen garen, beratzen dugun, pizka bat
Hau eta lau zientzia dara daukagu. Txogora, bera, pizkat. Bera, Ba, maten zuen baina urrunago zegoen, Lurra azkenean. Baina, bueno. Ondo atera dago, eta 6 minutuko misio bat, ondo aterata. Ondo egina. Potoplof. Ole, horren bai, Eva. Eva report. Zerbezpa, horra. Eta recover bezala. Venga. Kargatzen dago, lasai, mundu guztiari, lasai. Irurogeta deratzi zientzia, zezen baki polita, ezta? Tark errekuperatu duguna. Eta jabedia igo dut niveltxo bat. Primeran. Vale. Ba, irurogeta deratzi zientzarekin. Hauek desblokatuko ditugu igual. Gero hauetara joan ahal izateko. Hauetara. Hau ondo dago. Bueno, hauek primera etorreko zaizkigu, deposito hauek. Ba, hemen ikutsiko dugu, esput guztoko izatea, guztoko izan baduze, bak izan behar duzuen lagunok, zaindu, eta hurrengor arte.